Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara, uztailak 13 dugu gaurkoan, osteguna, uste dut ez, Ainhoa, arratsaldeon? Bai, azken aurreko eguna dagoeneko. Azken aurreko eguna, ja nekea pixka bat somatzen da gorputzean. Bai, nabaritzen da, bai. Gora eta bera, gaur ala ere, atraztegu sekulako eguraldia berriz ere. Bai, oso polita, bai. Egoten da goxo-goxo, eta gaurkoan oso konpainia honean hasiko dugu lehenengo elkarrizketa, hemen bai dugu. Maider Beloki, kultura zinegotzia, arratsaldeon eta ongi etorri Xaloara. Mila esker, arratsaldeon guztioi. Bueno, zer moduz doaz San Ferminak, ja balorazio bat egiteko moduan ere bagaude, ez? 13 dugu, bihar ja bukatuko dira San Ferminak, agian guk botako dugu kohetea. Bai, bueno, badakizue balorazio egiten dela 15ean, hor datu guztiak aurkezten ditugu, baina, bueno, ja 13an sentsazioak baino gehiago, ja ditugu, ja daukagu pixkat eskemaia eginda eta orain datuekin hasi gara lanean. 15ean aurkeztuko ditugu, baina balorazio oso ona egiten dugu. Egin ditugun berrikuntzak ondo atera dira eta jendeari antza denez gustatu zaio eta ondo pasa du, hori da azken finean helburua, ez? Eta bai, orokorrean balorazio ona, bai, oso ona, bai. Egitarauari dagokion ez aurten bigarren aldi antolatu dituzue San Ferminak eta gainera zuri ez, tokatzen zaizu guztiz barruan egotea antolaketa horretan. Nola izan da? Ja esperientzia izan da pasaren urtetik. Hobe? Bai, asko zobe, bai. Eta hurrengo urteari begira ja gaude ja lanean, mentalki behintzat. Eta espero dugu geroz eta arinago, eta dena, pixkat afinatuagoa, ez? Lehenengo urtean, berria etortzen zara, nik, adibidez, nik egon naiz festivaletan eta lanean, baina, ez da berdina, ez da bat ere berdina, ze, prozedurak ez dira berdinak, eta prozesuak ez dira berdinak, ez? Orduan, zaila samar da, zeren denbora gehiago behar duzu, eta, gero ere bai, gure eredua gauza adostea eta kolektiboekin eta bar lanean da. Orduan, hori ere bai, pixka bat batzutan alralentizoaz, baina aurten denborarekiko denbora irabazi dugu, gauzak arinagoak egin ditugu, eta batez ere prozesu horretan, parte hartze prozesu horretan, atera dira berrikuntza politak, uste dut asmatu dugula, ze, emaitzak hor daude, eta hurrengo urteari begira hasiko gara lanean, berriro ere iraian, iraian hasiko gara, eta, nik uste dut hor beste aurrera pausu handia emango dugula, bai, hori zalantzari gabe. Ez bakarrik emaitzak hemen ikusten duguna, adibidez gune hau, ez? Hemen ikusten ezin zena, ez? Hori da, emaitzak onak dira, baina nik esaten duan elkarrizketa guztitan, prozesuari garrantzi ia handiagoa emango nioke. Ze pentsatzen baldin baduzu hiri osoan eta gainera lan egiten baduzu kolektibo horiekin, gauzak politago ateratzen dira, fijo. Eta, hemen dugu ja adibidea eta emaitzak, bai, hori da. Horretaz gainera, San Ferminetako mahai bat egin zen, pasaren urtean, aurten ere egin da, nolakoa da zuentzat horrelako esparru batean lan egitearena? Oso aberasgarria da? Bai, klaro, gainera, eske San Ferminaren filosofia eta kontzeptua ja de base parte hartzean dago oinarrituta, ez? Orduan, San Ferminak aldatu dira urtean zehar, edo mendeetan zehar, ez? Hori zalantzari gabe. Nik uste dut hori esaten nuena, ez? Gure balorerik handiena dela hori, lan hori, urte osoko lan hori. Eta kolektibo mota eta kolore askorekin lan egitea da. Eta horren arabera emaitza batzuk lortzen dituzu. Adibidez, bihar, ez? Daukagu Macedonia kalejira, beste jatorrizko kolektiboekin landu duguna eta tokian tokiko kolektiboekin ere bai. Orduan, nik uste du lortu behar dugula beste kolore bat ematea, ez? Ja, jende pila bat sartu da, rueda honetan,
lehen zeudenak, lehen ezin zutenak parte hartu, eta igual lehen ez zirenak ez da planteatzen ez da ere, baina bueno, pues, geroz eta jende gehiago dago lanean, eta nik uste dut hori oso aberatsa dela hiriarentzako, eta San Ferminetarako bai. Kale gira noiz izanen da, bihar? Bai, bihar 6etan aterako da Udal plazatik. Bai. Nola bizitzen dira jaiak udaletxetik? Bueno, ezberdinak dira, baina ere bai adinarekin ezberdinak dira. Osea, txikia zarenean bizitzen dituzu era batean, gaztea zarenean bestera batean. Gero, pues nire kasuan, amatxo izan nintzen eta beste, eta orain pues zinegotzi naiz eta bestera batean bizitzen dituzu. Politak dira, eta niri gustatzen zaizkit. Ba, niri orokorrean bizitzan pues, etortzen denarekin pues, orintxoa izatea saiatzen naiz. Bai. Eta asko gustatzen zaizki San Ferminak, osea, que ondo bai oso. Aurten berrikuntza batzuk egin dira, ez? Gitarauari dagokionez eta aipatu duzun balorazio ona eta arrakasta behintzat izan dutela, ez? Aldaketa horiek. Bai, begira, saiatu garena programazioan izan da. Adin guztietarako programatzea, hori alde batetik. Gero ere bai, estilo ezberdinak programatzea, hori, bueno, ez da erraza zeren alde batetik. Guztien gustorako egitea, oso komplikatua da. Gero ere bai, gure irizpidea jarraitzea, eta gure irizpideak zeintzu dira emakumeen bisibilizazioa, euskararen tronkala, euskara presentziara egon behar da, eta gero banda lokalak ere bai, ez? Osea, 3 irizpide horiekin, horiek oinarrizkoak dira, gero gehiago sartzen ditugu. Orduan, 3 irizpide horiekin pentsatzen adin guztietarako egin behar duzula lana, eta gero hiri guztiarako ere bai, orduan, bueno, pues ja horrekin ja aski daukagu. Bai. Hartu ditugun erabakiak adostuak izan dira programazio mailan. Orduan, hori respaldoa daukazu. Gauzak adostu dira eta eztabaidatu dira, eta hori oso garrantzitsua da. Egin duguna adibidez txikiekin. Jarraitu dugu Askatasun plazarako intxableak eta marionetekin, txontxongiloekin, baina pentsatzen genuen, hori saturatuta dago eta egin behar dugu beste txiki gune bat, beste txoko bat, ez? Baina ez berdina, ez replika bat beste leku batean, ez? Orduan, iristen zaizkigu proposamen pila bat kultura arlora, eta iritsi zenean birjolastu proposamena esan genuen. Nik uste dugu hau dela behar duguna, ez? Pedagogiaren aldetik, birtzikletaketaren sustatzen du, eta gero, ere bai, eta uste dut ere bai oso garrantzitsua dela, eta ni guraso naiz, ere bai gurasoentzako leku, hori, erakargarria, ez? Hori da, hori itzalean, txikiak oso gustora daude, zeren leku lasaia da, baina hemen dago, alde zarrean praktikamente dago, gurasoentzako ere bai oso eroso, orduan denok eroso gaudenean, denok pozik, hori da. Hori adibide bat, gero ere bai gaztegune bat egin dugu, alkoholik gabeko eremu bat, eta bar, ondo joan da, nik uste dut igual egin dugunaren arrisku handia ez dauka, ez? Azken finean gazteak edo adolescenteak ez da erraza berai iristea instituzioetatik, are gehiago. Orduan jarraitu behar dugu, gauzak lehenengo aldiz egite dituzunean, batzuk kriston arrakasta izan dezakete. Hau arrakasta izan du, baina jarraitu behar dugu lanean. Zalantzari gabe hildo horretan eta errepikatu beharko dugu, bai. Aipatu dituzun irizpideen artean, emakumei dagokion bat ere hori esan duzu. Hor, zehaz-mehatz ze egin duzu edo zertan datza? Zertan datza, programazioaren erdia gutxi gora bera emakumeak izatea. Emakume horien artean, aurkitu ditugu emakume oso militanteak, eta mezu pila bat ere bai bota dituzte, guk ez gara sartu hor. Artista bakoitzak esaten du nahi duena. Askatasuna komatxoen artean. Baina, oso adierazgarria da, adibidez, Amparo Sánchez, Ampara Noiako atera zen
bueno, pues, agresio sexisten inguruko mezu oso pues, bortitza, ez? Kontra egin zuen. Tremenda jauriakoak ere bai, Altsasukoekin ere bai egon dira ikeinu politak, gero konpainian ere bai, Paskuala Ilabakatxilena ere bai, bueno, pues, interkulturalitatearekin pues, mezu politak bota zituen, emakumeen bueno, alduntzearen inguruan, bueno, pues, azken finean emakumea gara eta eremu guztietan gure mezua botatzen dugu, ez? Orduan, bueno, emakumeak jartzen baldin baituzu hor lehenengo filan, bueno, pues, emakumeok pues, esaten dugu eta mezuak botatzen ditugu, ez, orokorrean. Orduan, ez bakarrik da bisibilizazio hori, ere bai, osea, noski baiet, hori ere bai eragiten du jendearengan, baizik eta, bueno, mezu horiek botatzen dira, eta nik uste ere bai oso positiboak direla, eta San Ferminetan ere bai. Zein izan da zure egunerokotasuna? Izan duzu jaiaz gozatzeko aukera asko edo agenda oso estua izan duzu? Bueno, agenda dago estua, bai, eta gero, pues, bueno, pues, inzidentzia daude, eta egon behar zara, igual ez fizikoki, baina, bueno, pues, mobilarekin, eta gero, pues, denok bezala, osea, pizka surrealista, pues, ordu batzuk arratsaldean, beste ordu batzuk gauean, eta hor zaude ahi, como, venga, beste egun bat. Gainera, bueno, gaixo egon naiz, orduan, bueno, pues, parranda gutxi, baina, bueno, pues, orokorrean parranda gutxi egite dituzu, bueno, pues, lanean zaude. Lanean zaudelako, ez? Bai. Baina, bueno, oso ondo, Hala ere, San Fermin zalea, San Fermin oso zalea zara, ez? Bai, asko gustatzen zaizkit. Osea, hore bada benetan hau egitea. Eta gainera gertutik antolatzea, bizitzea, ez? Bai, oso polita da. Gainera niri kontzertuak eta antolatzea gustatzen zait. Bai, oso ondo. Bueno, ez ditugu ja denbora gehiago kenduko. Mila esker, Maider. Zuei, benetan. Ongi pasa, ongi bukatu festak. Hori da. Eta animo, eta deskantzatu. Bai, berdin. Mila esker. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Eta oraingoan, hementxe dugu Xaloa telebistan 1000 aldiz egon den Gorka Izko, gora Iruñako kidea, arratsaldeon. Eta ongi etorri. Zer moduz? Aurpegi ona duzu 13 izateko? Egia esan, bai, oso ongi nago. Bueno, atzo izan zen nire atxeen eguna, hortaz nabaritzen da. Aurpegi ona. Nahiko fresko nago, bai. Oso ongi. Nabaritzen da nekea, egun hauetako nekearen kumulua edo nabaritzen da, bai. Malauean ja ez duzute zer kontatu nahi, Malauan ez dakit, 15ean izaten da guretzaz bildu behar dugu guztia, dena jaso kriston lana daukagu eta, ostras, hor bai nabaritzen dugula. Bueno, konta eguzu Gorka, zer moduz hau guztia? Aurten Baratxurien plazan, no plazan, beste nunbaiten ere, ez, 2 plazetan. 2 plazabetan eta ia esan oso gustora, bai, bueno, Baratxurien plaza bazen ja 2. urtea, iaz ere egin genuelako, eta, bueno, ez dakit, nolabait ere jarraipena izan den heinean errazago guretzat papera on bat betetzeko eta, bueno, jendarteari merezi edo behar duen eskaintza emateko, ez? Eta hau hemen bai genuela plazan hemen zalantza gehiago edo bazelako, pues azkenean lehenengo aldian egiten genuela horrelako zerbait, jantoki ekologiko bat, menuak emateko San Ferminetan, ez da bat ere erraza, gainera halako azpiegitura batekin, tabernetan eta, bueno, guztia egon gara bazkaltzen eta Aldezarreko tabernetan, eta badakigu ze zaila den, zen jendetza etortzen den, San Ferminetan lan egitea oso zaila da. Eta hortaz, hemen egitea, baldintza hauetan askoz ere zailagoa eta kriston erronka, baina egunero bete izan zaigu jantokia, eta oso erantzun positiboa eta oso pozik gaude izandako emaitzarengatik. Beraz, aldaketarekin pozik zaudete, ez? Momentuz bai, Pasaden urtetik
Alde horretatik, bueno, posik alde honetatik, baina, bueno, uste dute San Fermina baino lehen horre estudioetan egon ginen elkarrizketa batean komentatu nizula. Bazegoela, guk faltan botatzen genuela urten San Jose plazako eskaintza. San Jose plazan bai autokudeaketarako esparrua zen, hor eskaintzen genuen jendeak bazkadaria prestatzeko eta dena delako egiteko, eta bueno, jendeak dantzatzera etortzeko plaza bat zen. Saiatu gara dena batera hemen egiten, zailagoa izan zaigu eta ez dugu hori horren besteraino lortu. Eta urten San Jose plazara izanik, bueno, uste agian gehiago borobilduko genuela eskaintza, baina bueno, egin dugunarekin eta halako erronka bat aurrera atera izateko posik. Egia esan, onera gerturatu ez den baten batentzat esan barra dugu oso leku polita dela, sekulako giro ona eta gainera arnasgunea, hemen arresien ondoan, haize bolada freskoa etortzen da eta hori batzutan zaila izaten da San Ferminetan aurkitzea. Batez ere barruko kaleetako kiratsa egonda. Hau da, oso leku aproposa, lehen... Sekulako ventilazioa. Bai. Bueno, hemen arazoa genuen itzalarekin, baina hemen montatu halako sistema bat. Errez konpondu duzu. Bai, egun hauetan itzala emateko, ikusten ari gara nola itzala ematen duen momentu honetan, guzkiak egin jotzen duenean. Baina kokagune polita da eta esaten duzun bezala arnasgunea, hemen ondoan ditugu Nafarroa Oinezeko guneak, gure beste gune bat, Alde Zahar hemen ondoan, Jalauta kalea eta hortaz gune guretzat egokia. Lehen duela urte batzuk hemen Donibane Peña zegoen, horko bajera batean, taberna batean, eta nik horatzen du, egon naiz jendearekin hizketan egun hauetan, eta esaten zian, jode, 45, 50 urte inguruko jendeak, esaten zian, nik 14 urte nituenean, joaten nintzen pasar San Ferminetan, eta egunero, momentu oro hor egoten nintzen. Donibane Peña zegoela, oso plaza polita zela, ez dakiz zer, eta azkenean, hori galdutzat ematen zela, aurten egin dugu berreskuratzeari begira aurrera pauso bat, eta jendeak halako sentsazioak berriz ere bergogoratzen, eta posik. Eta dena hau antolatzean noiztik hasten zarete, ja... Ez gara inoiz, ez dugula inoiz bukatzen, ez? Beti, uztailaren 15ean jasotzen ari gara hitz egiten, eta hau ez da horren ongi atera, hemen hobetu beharra dago, hemen jarri behar dugu indarra horren urtean, hau nola egiten dugun. Momentu oro ari gara horren gainean eztabaidatzen, eta baina egia da, daudela hilabete batzuk horre otsailetik, urtarria otsailetik hasita, non ikusten dugu San Ferminak hurbil ditugula, eta azten garela jota fuego lanean, eta gainera bada sentsazio bat, estresa eta ekartzen diguna, inkretzendo joaten dena, ze karo, urtarria otsailean handikan geratzen dira hilabete batzu, baina maiatza eta ekaina izaten dira, erokeria, erokeria galanta, hainbat telefono dei, guk gainera egiten dugu lan, guretza da militantzia, guk baditugu gure lana, gure ikasketa, gure bizitza, eta hau gure aisialdian egiten dugu, orduan, bada gehigarri bat, lanetik ekartzen dugun estresa eta lankarga eta hori guztiaz gain, badugu hau, ez? Eta azkeniko hilabetetan izaten da nahiko kaineroa, baina, uztailaren 6an txopinazoa botatzen denean, jaiak estanda egiten du, eta hor aurrera ateratzeko, ez dakit, errazagoa izaten da. Egitarauari dagokionez, oraindik badaude gauzak, ez? Gaur eta bihar artean. Bai. Festa ez da geldituko. Bilabesaren entzierroa eta gero arte, ez? Hori da, hori bere garaian eztabaidat gai bat izan zen, hor Barzinaren garaian eta bazirudien berak esan behar zigula noiz bukatu behar ziren jaiak, eta azkenean zegoen bilabesaren entzierra, zen ekimen bat, herriak aurrera ateratzen zuena, batekotasuna gainera presente zegoena, eta alde horretatik, guk beti ere aldarrikatu dugu hori, ez? Herriak nahi dituen jaiak antolatzen ditu, nahi dituenean hasten ditu, nahi dituenean bukatzen ditu, eta azkenean herriarentzat direlako eta herriak antolatzen dituelako. Aurten bere garai horietan egoten ziren liskarrak eta ez dira egongo, bilabesaren entzierren eta gainera urten uztailaren 14 ostirala izanik, ikusiko dugu zer gertatzen den. Batek, agian, oraindik 15ean izango du parrandako.
Bestalde, egitarau gehiago badugu gaurko biharko badakizu buruz, edo... Bueno, gaurkoa behintzat, bai, ekarri dut ikasia, espada, porque, claro, bai. Ez hemen Lauretan plazan bertxortan izango dugu, eta gerora lastotan, bueno, ekimen parte hartzaile bat, adin guztiei zuzendua, material natural eta bertziklagarriekin harremanetan jartzeko ekimenak izatea, tailer artelanak egiten dira, eta ja, bigarren urtea urten lastotaneko kideak gurekin daudela, oso pozik gaude beraiekin. Eta gero beste plazan badugu Lekian Pro, saltsa talde bat, gero dantzarako aukera izateko, eta gauean ja kontzertuak gaur Maider Zabalegi, Tongo eta Mademoiselle taldeak izango ditugu orduan, bueno, bai, gozatzeko... Erazo dago gaur ere nun gozatu. Osongi, pentsatzen dut bukatzen direnean Sanferminak zuek ere ginen duzuela balorazio bat, hausnarketa bat, zer egin duzuen ongi, zer gaizki, nondik ikasi, datorren urteari begira. Badaude beti kontuan hartu beharreko elementu batzuk, bai, azkenean, ekimen bat, egon daitezke arazo teknikoak edo eguraldia dela, edo, guretzak garrantzizkoena, bada beti antolakuntzari dagokionez, txandak agertu izana, txanden jarrera positibo izatea, jendarteari, harrera honez atenditzea. Alde horretatik, eta gero bestelako baloreak, nola baite guk aurten egin dugu ekarpena edo alegina jantoki ekologikoan, hori balorazio zorrotza egingo diogu, nola atera diren gauzak, momentuz jasotzen ari garen kritikak positiboa dira, barne mailan segurazkiz gauza pila izango ditugula hobetzeke, eta aurten ere izan ditugu Okoioko herrikadak, guretzat oso garrantzitsua izan den, lehen esan dizuedan bezala, San Joseko eskaintza parte hartzaile hori nolabait ere, bai hori da, ordezkatzeko ez izateko hutsune hori, egin dugu aurten apostua Okoioko herrikadekin, izan dira herri olimpiada batzuk, eta lehenengo aldia zen ere olako zerbait antolatzen genuela, 12 taldek parte hartu dute, oso ongi pasa dute, ikaragarri, ni 2 egunetan egon naiz baino ez, baina egun guztietan egon da oso jende, oso pozik jende, baina egon naiz lagun batekin izketan, bera 11an egon zela parte hartzen, eta egin behar zituzten probetako bat da, Euskararen aldeko manifa bat egin bat zuten, eta zituzten elementu guztia, pankarta egiteko plastikoa, tintak ez dakiz zer, eta gero eman behar zuten buelta bat, eta zenba jende sartzen zuten. Eta, etorri ziren gaitari batzuekin, bombo batekin, ez dakiz zer, azkenean oso polita izan zen, jendea harremanetan sartzeko primerako ekimena, eta horretan ere jarriko dugu balorazioan iparorratza. Aurten Sanferminetan ere antolatu dute eta gainera Iruindarrek zezenketen aurkako martxa bat. Zer iritzi duzu honen inguruan? Bai, guk alde horretatik beti animaliekiko errespetua adierazi dugu, guk iaz gora Iruinetik eta bai herri Sanferminetatik atera genuen dekalogo moduko bat, nun agertzen zen balore guztien gainean egiten genuen ekarpena, jai ekologikoak, parte hartzaileak, parekideak, herrikoiak, feministak, euskaldunak, gure balore guztiak aurrera atera izateko, dekalogo moduko bat, eta horien artean zegoen guk bizi dauden animaliekin ez genuela inolako ekimenik antolatuko, gu ez gara inor animaliekin jolasteko. Orduan alde horretatik antolatu den mugimendua, guretzat batez ere egingo du ekarpena behingoagatik hiri honetan zezenketen inguruan eztabaida bat zabaltzeko edo sozializatzeko, bada garaia honen gainean hitz egiteko, eta gerora hartu beharreko erabakiak, baina baina arte tabu edo iruditu dena, izan dena, zezenketekin ezin zela sartu, hemen sakratuak omentziela zezenak, eta zezenen tortura, nolabait esan da. Alde horretatik, halako mugimenduek egiten dute aurrera pausoa alde horretatik, eta alde horretatik, ongi, ekarpen positiboa iristen diogu. Bukatzeko eraso sexisten kontuarekin ere, geroz eta lan handiago egiten ari da, ikusten da Ibiez udaletxak lehentasun gisa hartu duela hau guztia, baina argi gelditzen da urtez urte ez dagoela modurik festak ongi bukatzeko.
Zoritzarrez, guk beti esan dugu, guretzat gaitz estruktural bada, sistema baten barruan dagoena, eta guk ditugun baliabideak oso murritza dira eraso sexistekin ekiditeko, edo bukatzeko. Hortaz, guk beti jarraituko dugu lanean. Udaletxeak bai ikusi du, baita ere ahalegina egiten ari da, lehentasuna da. Eta egia esan aurten bai protokoloekin eta bai erantzuna emateari begira elkarlanean sakondu dugu. Eta alde horretatik pozik ere. Dena den, 3 eraso intentsitate altuko eraso sexualak egon dira, eta hori gaitzetsi nahi dugu. Dena den, bai ez dakit, jendearekin hizketan, aurten ikusi izan dugu pizka jende gutxiago edo, eta batez ere etorrien jendearen gainean, edo haian izan da gure sentsazioa, ez dakit, gero ikusi beharko genuke, ze zonaldetan, gu baita ere, zonalde zehatzetan mugitzen gara, eta ez dakigu beste lekuetan nola ze jarrera duen jendeak, ez? Baina aurten ikusi izan dugu eta komentatu izan dugu, jendea ez etorrela hain pasada edo hain erasokor edo beti dago noski, eta batez ere zuek pairatzen duzue ikaragarri. Baina ez dakit, inkluso drogen kontura edo jendea ez etorren horren pasatua, eta alde horretatik uste dut egin den prebentziorako egin den lana eta batez ere eraso bat gertatzen denan herritik ematen den erantzuna, instituzioetatik ere noski ematen den erantzuna, nolabait ere jendearen jarreran eragin duela, eta alde horretatik poliki aurrera egiten dugun, naiz eta ikusten dugun gai honetan, edo sistema erabat aldatzen dugun, edo zaila izango dugu. Bukatzeko, egin dezagun zer alaiagoarekin, adibidez, zertan disfrutatu dezakegu gaur eta bihar. Ja 13-14 azkeneko egunak ditugu, zer egin dezakegu disfrutatzeko azkeneko 2 egun hauetan. Dena den, oso basikoa naiz eta oso oinarrizkoa, ni beti egiten dut gauza bera. Segun eta zer dut esnatzen naizen, egiten dut amarretakoa edo egiten dut bermuta zuzenean. Eta hortik gaina aurrera, datorrela, beti daude txaranga, beti daude musikak, hor ditugu kuskustuko lagunak, egunero ikusi ditudan ikuste dut, eta Belaskoain eta konpainia, eta primeran paratzeko modukoa, eta azkenean jai giroa zinplistin du, niretzat hori da gozatzeko dugun tresnarik egokiena, eta hemen San Fermine duten, ez dakit, baldekotasun hori, eta dena nahazten duten elementuak edo betetzen dira San Ferminetan, eta hori da niretzatea berazgarriena. Nola ikusten alduzun, ez daki ze tokian, ideologia ezberdineko, jatorri ezberdineko, sexu, adin ezberdineko jendea nahaztua eta gozatzen. Hori gaur egongo da, bihar izango dugu. Datorren urtean ere. Datorren urtean ere, hori da. Osan Gorka, ea datorren urtean ere hementxe izaten garen, San Ferminetaz disfrutatzen, mila esker eta onbitan. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Eta oraingoan beste zinegotzi batekin egoteko aukera dugu, Itziar Gomez, Geroa Bai alderditik, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, eta ongi etorri Xaloara. Mila esker. Zer moduz da San Ferminak? Ja, badugu balorazio bat egiteko unea, ez? 13 dugu, azken aurreko eguna. Pues bai, egun bat besterik, eta 2 gau, baina denbora gutxi gelditzen da bukatzeeko. Eta, nik uste dut egun hauetako balantzea ezin dela izan baikorra, baizik eta baikorragoa, ez? Nik orain honan entorrenean pentsatu dut, gaurko eguraldia bai dela San Ferminetako hori ez, puroan edo. Eta holako eguraldiarekin batera egin aldugu balantzea, ez? Oso giro ona eta balantze baikorra festaren esparru guztietan, ez? Entzierroetatik hasita, eta oso azkarrak eta garbiak izan dira egun guztietan, bukatu arte festaren gune guztietan. Oso pozik gaude. Bihar gainera miurak, ez? Egon bar dira, eta hauek oso politak, eta tradizioa bihurtu da miurak. oso lasaiak direla, ez?
Oso txintxoak, oso zintzoak, ez? Badakitela oso ongi ibilbidea, zirroaren ibilbidea, eta normalean naiz eta irudia oso potente izan, pues normalean oso balantze baikorra egiten da. Zinegotzi bezala, baduzu ardurarik San Ferminetako arloetan bai antolatze lanetan, pentsatzen dut gero, egunerokotasunean San Ferminetan agenda ere estua izanen duzula, ez, ekitaldietan. Bai, eta, udalak baditu bere hori bitzorduak eta horretan ari gara, eta, besteak zer da kalean egotea. Nik benetan arro sentitzen naizela hiri hontako zinigotzia izateaz, batez ere olako egunetan, ez? Dituzula aukerak egoteko hainbat espazioetan eta hainbat nola esaten den momentikoetan, ez? Eta naiz eta lana batzutan lana izan, baina da aukera paregabea kalean eta jendearekin egoteko momentuak. Zer aldatuko zenuke San Ferminetan eta zer azpimarratuko zenuke? Azpimarratuko nuke kaleak eta festa hauetako giroa. Eta giroarekin zer esan nahi dugu, kultura kalean dagoela, esparru guztietan edo modu guztietan, erderaz esango nuke krisolde kulturaz, ez dakit euskeraz nola esaten den, baina egia da, gaur ateratzen da zara ere dozein momentutan, eta aurkitzen dituzu momentuak elkartzeko abesbatzakin, talde musikakin, estilo ezberdinetakoak, kultura ezberdinetakoak, eta hori guztia momentu berean, hiri batean, eta hori da Iruña. Gaur gainera, Maider Beloki egon da lehenago, eta Udal plazatik atera behar omen da Mazedonia kalejira bat, ez? Eta hor kultura desberdinetako kalejira bat egingo da, bihar festa agurra ematera. Baina nahiz eta hori, nola edo ala antolatuta egon, gero joaten zara paseoan kaletik eta hirian zehar, eta hori ez, zure aurrean dauden aukera zabalak eta musika ezberdinak, ez dakit antzerkiak, ezke badago denetarik, ez? Txoko guztietan, moinotu guztietan, eta nik azpimarratuko nuke hori. Hori bai dela festa hontako bereziren, edo nik azpimarratuko nuke bereziak. Berezitasuna. Urrengo feste, San Ferminetan ja pentsatzen edo... Bai, hori izango da 15ean. Momentuz daukagu, oraindik daukagun ospatzeko azkenetako egun bat eta 14a oso berezia da Iruñan edo udaletxerako ere, zen hor egiten da Udal plazan, egingo dugu erraldoien konpartsari agurra, eta hori bai dela hiri hontako momentiko bat oso bitxia. Bai. Aldatzeko gauzarik badugu, perfekzio badakigu ez dela existitzen? Ez dakit aldatzeko gauzak, nik uste dut aldatzen direla evoluzio propioaz, ez? Ez dakit aldatzeko gauza bat ofizialki oso zaila da. Zen festa hontako berezitasuna da hain zuzen ere, bai ez? Eta orduan, gauzak aldatzen dira, modan aldatzen direla edo garaipena dagoenean, eta gauza asko daude aldatzeko, badaukagu hor, adibidez, eztabaida pendiente bat hori da zezenak eta zezenaren papera festa hauetan, badakigu oso paper garrantzitsua daukala, Iruña entzierrori gabe oso zaila izango genuke, baina gero badira zezenketak, eta horren inguruan nik uste dut aztertzeko momentu baiagatu dela. Nola biziko dituzu azkeneko bi egun hauek? A tope. Badira azken orduak eta ez bakarrik zinegotzia naizelako, baizik eta oso San Fermin zalea naizelako. Eta bai, aprobetxatzeko gelditzen zaizkigu momentu guztiak. Kari galdetu diogu, baduzu momenturik edo azkeneko bi egun hauetan, aipatu duzu erraldoien agurra? Agurra, hori bai dela, ez nuke aipatuko San Ferminetako momenturik politena bezala, zen da agurra,
baina bai gelditzen zaizkigun bi egun hauetan bai dela momentua, bizitzeko momentu, nik uste dut, bueno, nola esango nuke, Zirraragarriena. bai, hori da, eskerrik asko. Udaletxean orain zer lan asko izanen duzue, oporrak hartuko dituzue. Pues bai, geldituko zaigu egiteko balantzea, festena balantzea, eta aprobetxatuko dugu, pues, jende asko bezala, 15 egun horiek, pues, bueno, mosteko pixka bat hemengo giroa eta hemengo aferak, eta bueno, mendira joateko aukera aurkituko dugu. Ez ditugu ja denbora gehiago kenduko, mila esker. Pues mila esker zuek. Ongi bukatu azkeneko bi egun hauek, eta ongo izan. Eta zuek ere bai, ez? Bai. Oso txutxo ikusten zaituzte. Bai, ez zaigu beste remediori gelditzen. Baina, bueno, animo eta disfrutatu gelditzen zaizkigun orduak. Mila esker. Zuei. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Eta gaurko azkeneko elkarrizketan zinema kontuak izanen ditugu, Arantza Ibarra gure kolaboratzailearekin, arratsaldean eta ongi etorri. Arratsaldean. Bueno, gaurkoan ez daude platoan, ikusi duzu ze polita den aurrean duguna. Abesti polita gainera, hau abestian beste gustatzen zait. Bai. Bai. Dena den, gaurkoan San Ferminen inguruan hitz egitera etorri zara, zinemarekin erlazionatuta, eta badakigu aspalditik ja, zinemako zuzendariak behintzat interesatuta dela San Ferminetan. Bai. Noiztik? Mundu guztian da ezaguna San Ferminak, baina ezaguna egin zuena San Ferminak mundu guztian Hemingway izan zen, ez? Ernest Hemingway etorten zen ona, eta hain asko gustatzen zaion egin zuen bere eleberria deitzen dana The Sun Also Rises, eta horrekin Henry Kingek egin zuen lehenengoko pelikula 1954an, Henry Kingek egin zuen lehenengoko pelikula, eta hor zeuden Ava Gardner, Errol Flynn, Mel Ferrer, Tyrone Power, oso izarrak esango dugu. Ava Gardnerreri ere asko gustatzen zaion etortzea honi, eta, jende askorik esaten du, bai, baina honek ez ziren etorri Iruñara grabatzera. Eta jende asko pentsatzen zuen, ezin etorri ona grabatzera, igual errezagoa zelako igual egitea Mexikone grabatu zuten, eta hemen ez zuten grabatu, baina dana zen, diktaduragatik eta zentsura zegoelako. Eta orduan, horregatik ezin izan zuten etorri ona, eta egin zuten trampa bat. Henry King etorri zen ona, eta esan zuen dokumental bat grabatzen zegoela San Ferminari buruz. Eta orduan grabatu zuen plano asko hemen San Ferminei buruz, gero Mexikon grabatu zuten Zezen plazan eta horrelako gauzak, eta pixka bat egin zuten entzierroak eta hor, eta gero nazta egin zuten. Eta gero konturatu ziren pelikula amerikarra zela, eta trampa egin zutela grabatzeko. Eta lehenengo pelikula horrela izan zen, etorri gabe ona, baina ez beraiek ez zutelako etorri ona, baizik eta zentsura zegoelako, eta ez zutelako nahi pelikula amerikar bat, eta gauza badakizu zelako gauzak egoten diren hor. Eta orduan, lehenengoko pelikula hor izan zen, eta hor oso ezaguna egin zen, batez be, Ameriketan oso ezaguna egin zen. Eta gero ja egin zuten pelikula gehiago. Eta ez dakite gutxi gora bera badakizuen Ben Hurren mezalana egiten duena, Stephen Boyd, horrek egin zuen pelikula bat deitzen dena Carnaval de Ladrones. Carnaval de Ladrones. Esaten dute hori filma dela San Fermineko filmetatik onenetaikoa, esaten dute. Eta argumentoan gutxi gora bera gertatzen dena filman da San Ferminak eta dauden etiketa aprobetxatzen dute bankoa lapurtzeko. Iak jende guztia dagoen pixka bat barrandan, eta orduan Stephen Boyd eta korrikan egin behar izan zuen zezenaren aurrean, eta esaten dute filmetako onenetaiko bat dela hori. Gero hori izan zen 67an izan zen. Daukagu hamarkada bakoitzean, esaten den bezala, gero 1975an Espainian egin zuten beste filma bat, Maria Jose Cantudo
agertzen zena, eta Maria Jose, osea, hori filma egin zen ezaguna ez San Ferminakatik, baizik eta lehenengoko biluzia osoa, berak egin zuen El Destape, 1975ean. Orduan, claro, justo. Hor, lehengoko bidar Espainian zineman, lehengoko bidar neska bat biluzik epintzen zena, baina osorik. Orduan, zen kritika bat Opus Deiari eta bai diktadurari. Orduan, hor agertzen dira San Ferminak ere bai. Hori deitzen da La Trastienda, pelikula. Jorge Grauk zuzenduta, eta, bueno, baina batez ere egin zen ezaguna, ez San Ferminei ez buruz, baizik eta, bueno. Biluzi bat agertzen zelako lehenengo aldiz. Imaginatu 1975ean, ez? Osea, que oso ordurako. 20 urteko diktadura bat eta gero, ez? Eta, bueno, imaginatu dezakegu ze pelikula botatzen ziren garai hartan. Hori da. Ez dute inolako zer ikusirik, ez? Gaur egungoekin mentzat. Begira, beste gai bat, ez? Izan dezakegu. Hori, hurrengoan horregaitik hitz egingo dugu. Diktadurako zinema. Oso ondo. Hor asko daude, gauza asko daude. Eta Orson Welles bai badakizu etortzen zela asko, eta Orson Wellesek ikusi zuenean Fiesta deitzen den pelikula hori, Ava Gardnerren eta hori, ze, klaro, Fiesta deitzen zen izenburua pelikulana, nahiz eta liburua beste izenburu bat eduki, ez? Eta Orson Wellesek nahi zuen egin pelikula bat, baina gero bere dirua ekin eta pintzen zuen, eta nahi zuen egin pelikula oso zaila esaten da filme bat egitea, ze diru asko kostatzen da. Eta, bueno, saiatu zen egiten pelikula bat, Quixoteren bila esaten dana, ez dakite ezaguna egiten zaizuen, Quijoten bila, eta Sancho Panza, Quijoten bila dago, eta daude eszena batzuk, Sancho Panza zezen artean, beste eszena bat dago erraldoiak eta kale jiran bera atzetik, eta beste bat zezen plazan bukatzen duena entzierroan, ez? Baina dirurik ez eukanetik ezin izan zuen amaitu filma, Orson Wellesek. Eta orduan Jess Francok bukatu zuen pelikula dokumental bat bezala. Orson Wellesen dokumental bat bezala zelan egon zen San Ferminak egiten, eta Orson Welles askotan etortzen zen San Fermineta, eta hor grabatu zuen San Ferminetako plano oso bitxiak eta askotan epin izan dutenak dokumental bezala. Hamarkada gehiagotan ere egon dira, ez? Pelikula gehiago. Cowboys de Ciudad, 1981an adibidez, hori Billy Crystal Oskarrak zuzentzen aurkezlea zena, Billy Crystal horrek, ez dauka zer ikusirik San Ferminakin pelikula horrek, baina hasiera dauka zezenen aurretik bera dagoena korrikan denbora guztian, pelikulako hasiera bat da, en plan esan den bezala, akzio totala, zezenak bere atzetik, bera montaketa kristona egin zuten, amaieran agertzen da zezenaren adarra bere ipurdian, ez? Bizka bate komiko puntua, ez? Ematen. Eta, bueno, Billy Crystalen pelikulak ez dauka zer ikusirik esaten den bezala San Ferminakin. Gero beste pelikula bat dagoena, Americano, 2005ean egin zena, horrek ere bai, San Ferminei buruz da, bai, zelan etortzen diren San Ferminetara, eta Tom Cruiseen pelikula bat bebai dago, ez dakit ezaguna egiten zaizuen Cameron Diaz. Hori da. Hemen grabatu beharrean, grabatu zuten, Sevillan grabatu zuten, motorrarekin 60 artean, izango bazen bezala San Ferminak, diruaren kontuagatik. Han merkeagoa zelako. Hor beste kontu bat da, hor diruaren kontuagatik, egin zuten San Ferminak Sevillanoak esaten den bezala. Ez daukabe zer ikusirik San Ferminakin, ez da jaiei buruz eta ez ebez. Ez dakar zer ikusirik. Eta nitzako kuriosuena ero bitxiena da, pelikula bat dago egin zutena Indian, San Ferminei buruz, Solo se vive una vez deitzen dana, 2011an, superprodukzio kristona, Eta grabatu zuten hemen, San Ferminak bukatu zirenean, azpigitura guztia aprobetxatzeko, eta gero bertan Indian egin zuten dana, dekorazioakin eta gauzakin, eta hemengo estrak, Iruñako estrak, 4 baino estra gehiago ebili behar izan zuten, poliziak, ikusleak, korrika biltzen direnak, hanbeste pertsona hartu zuten grabatzeko pelikula hau, eta kriston arrakazta eduki zuen Indian. Honek pelikulak Solo se vive una vez, en plan Bollywoodeko abestiekin, eta
zeinek pentsatuko zuen San Ferminak ere Indian, Indian ere oso ezagunak direnak, Askotan ez? harritu egin gaitezke, ezagunak diren San Ferminak mundu osoan. Claro. Eta ere turista asko etorri dira pelikula hori eta gero, indiarrak. Bai, ni ezagutu nuen batek eta ipatu zuen, bai, eske badago pelikula bat eta... Hau da, solo sería una vez. Ez que solo sería una vez daude despedida de soltero bat, ospatzen, baten dira Espainiara eta nahi dute joan Tomatina, Valentziara, gero flamenkoa nahi dute ikusi, San Ferminak, despedida, pixka bat katxondeoa, abestiak, eta, San Ferminak ikusten dira, bai. Eta krestona arrakazta ukizuen Indian, baina jende guztiak, ja, San Ferminetara joan behar gara, ja, esaten da. Hori ondo tortzen da, bai, ez? Hori ondo tortzen da. Hori 2011an, eta baina hemen ere eginda San Ferminetako pelikula bat. Hemengo produkzioarekin eginda San Ferminetako pelikula bat, Blue Lips deitzen dana, eta 6 zuzendarik egin dute. Osea, pertsonai bakoitza dago munduan, adibidez, bat dago Argentinan, beste bat dago Italin, beste bat dago Hawaii, beste bat dago Los Angelesen, beste bat dago Indian. Osea, egiten dira pertsonai bakoitza daudenak leku ezberdinetan, danak etortzen dira Iruñara, eta pertsonai bakoitzako historia, zango dugu lekuetan, zuzendari batek grabatzen du. Eta orduan, horrek 6 zuzendariak batu zuten pelikula bat, bakoitzak grabatuta bere historioa, baina dago gidoi bat dana batzen duena, da danak etortzen direna Iruñara, eta danak daukatena zerikusia bata bestearekin, ero ezautu egingo direnak, ero... Bai, hori hemen egindakoa da, Hemengo produktora bat da, gainera. Bai. Behintzat, ikusten da, aipatu dituzunia pelikula gehienek, San Ferminekin zer ikusi dute, baina asko ez dira hemen grabatu, ez? Hor pixka trampa egin dute. Bueno, zineman hori asko gertatzen da, ez? Zinema dana guzurra da, eta askotan egiten da horlako gauzak. Beraiek nahi izaten dute, joan, aktoreak eta lekuetara, bertara ezagutzera, eta pixka bat inspiratzeko, paperean sartzeko. Baina diruaren kontua da gauza bat. Baina bestea, segun esan duguna, zensura eta diktadura eta horre gauzak ere bai, esan duzu bezala hurrengoan, egingo dugu diktadurareko zinema hor... Aurrerago izanen dugu aukera, ez da, Arantza? Bueno, ez dizugu ja denbora gehiago kenduko, zeren gainera ustut gero bertsolariak etorri behar diela onera, dena desmontatu behar da. Bai, egia esan fresko egoten da, eta... Bai, oso gustora. Bueno, mila esker zukera ongi pasa dituzu San Ferminak, bai, izan duzu ateratzeko aukera. Bine dut, bera zidan. Ez que krestuan egualdi hona dago gaur, ezta? Bai, primeran egoten da kalean, hori da. Bueno, guk ere gaurkoz bukatu dugu eta bihar ez dugu platorik izanen, beraz du izanen zara San Ferminetako azkeneko elkarrizketa. Ondo. Begira, hori batzuretan. Hori da. Mila esker oso interesgarria beti bezala, oso ongi ekarri duzu etxerako lan egina. Eskerrik asko, egonen gara ja beste gairen baten inguruan ere hitz egiten, hemendik aurrera Xalom, baina berriz arren. Beraz, mila esker, zuri ere eskerrik asko Ainhoa. Eta datorren urtean ere jarraituko dugu, ezta? San Ferminetan hemen platoan. Ikusiko dugu, bai. Eta zuei ere mila esker eskaini guztuen arretagatik, eskerrik asko eta ongi bukatu San Ferminak. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan ahaztutako zaporeak berreskuratuz.